Bihar abenduaren 27, 20 urte beteko dira Lourdes Iriondo hil zela. Eta aurreko astean, Gipuzkoako Foru Aldundiak hil ondorengo urrezko domina eman zion Lourdes Iriondori. Garbine, zuretzat Lourdes Iriondok ze paper jokatu zuen musikari zenean? Bueno, ni aurran itzala presentzi handia zeugan, Andre horrek, eta gure etxean ere bai, irratiz asko entzute gendun, eta bar. Neri nostalgia enbaten zidan abotxo horrek, eta tristura ere bai, hola gogoratzen dut. Gertatzen da, gero urteak pasata, deskubritu nun beste Lourdes Iriondo bat, zeruko argia zarrak eta begiratzen nahi nitzala, konturatu nitzan, Andre horrek sekulako nortasuna zeugala, eta askotan aldarrikatu zitula artisten eskubideak, esate bateako, ezta? Eta haiei ordain duina, profesionaltasuna eta oidanak aitortu behar zitzaizkiela, eta holako artikulo desente, eta horrek ikuspegia desente aldatu zidan. Ze hori baino lehen, aurkitzen ditun artikulotan beti izan Euskal Herriaren nobila eta holako gauza jartzen zizkioten, ezta? Eta ez zitzaidan oso gustoko. Jasone, gaur egungo feminismoarentzat ze paper izan du Lourdes Iriondok? Ezinbestekoa dudarik gabe, ezta. Gustot gaur egun feminista izatea komatxo artean erresa da. Ez badaulako teoria badago, diskurtso badago, kontzientzia badago, sareak daude, bai. Garai hartan, 70ko hamarkadan emakumea izan, plaza erdian jartzea, gizonez inguratuta frankismo garaian. Nik uste dut garai hartan gauzak egiten zituztela gorputzetik, beharretik, autoestima handia, pixkat aipatu du Garbinek nortasun handiko emakumea, ezta. Eta nik uste dut berak oso argi zeukala, berak emakume bezala, ez dakit emakume pertsona bezala zein zan bere helburua zen ezaban, ezta. Talentua zeukan, berak bazekien eta ausardia asko. Eta emakume haiek jarri zituzten gaur egun feminismoa ulertzeko lehenengo urrats haiek, ez da, jakin gabe behar bada zertan aizian. Horregatik zor diegu, errespetu bakarrik ez, badana, ez da, ze gaur egun ikuste dut, komiartian erresagoa dela feminismotik aritzea eta feminista zerala esatea. Domina esan bezala Lourdes Iriondoren aizpek jaso zuten eta ekitaldi berezi eta hunkigarri hau prestatzeko eta Iriondoren abestiak abesteko enkargua Ainara Ortegari eman zioten eta guk gonbidatu egin dugu. Biba, Ainara Ortega! Kaixo, Ainara! Txaldeon! Txaldeon, aspaldiko! Aspaldiko, bai. Zer moduz ongi? Oso ondo. Bai? Bai. Ainara, enkargua jaso zenuenean arnasa ere moztu egin omen zitzaizun. Bai, bibier bai. Bai? Zergatik? Pentsa, lehenbizikoa izan duzan, kantatzea jungoten itzan, ez? Bere kantu batzuk eta impresio pixkatin zian. Eta berriz ere esan zidaten, zala bere kantuak hartu eta bermoldatzea. Eta hor ja, seko moztu izitzaidan arnasa. Baina, buelta batzuk eman genizkion, itzein nun lasai derrian enkargua, bideratuzun Aritz Solupek Aldunditik, pixka lasaitu ninun, eta denborakin egin aldi izan dudeu, bai. Eta ekitaldian ze transmititu nahi izan zenuen? Zuek esan dezuten aurrez, eta batez ere transmititu nahi genuen errespetu handia musikarion partetik, behatze irudi politiak. Errespetu handia, zuek aipatu dituzuten arrazoiengatik, nabarmen, eta bestetik, gertatzen zaigun gauza bat, bere musikakin ez dakita ados duten urte askotan gehiagitxon sentitu deu oso geldirik, ez? Bere musika oso isildua bezala. Ez apropos, ez? Baina gauza begertatzeia. Eta hainbat hausnarketen ditugu zeatik otea, ez? Zeatik. Eta zeatik ez da Lourdesen musika gehiaguntzun xaberrena, letena nabarmen eta ez doka mairuren askorena, ez? Eta, hor buelta asko eman genizkion, eta gero azken galdera zen, eta nundikan helduko jo honi. Musikalki nundik, ez? Errexena izan ziteken, beak itezun formatuan, ez? Gitarrista bat, eta gitarra espainola esatez zaio, edo klasiko bat, edo hola. Eta horri buelta bat eman nahi genion. Eta horri biliginen, hola. Baina, topatu genitun, bide ziur batzuk. Garbine, eta zergatik horren erantzunik, zuk badaukazu? Zergatik egon den isilik hainbeste denboran edo geldirik? Nik uste evidenta dela emakume zalako, hori lehenbiziko, Eta bestetik iruditzen zait,
Zoritxarrez bere senarrak itzala intziola, ezta? Eta erresago intzaigula beti senarra gogoratzea eta emaztea itzalian ustea, ezta? Nik uste eta arrazoi importantenetako bat hori dela. Askoz gehiago esaten ez dakit, ez? Berbada izan diteke bere kantatzeko modua, edo modak dielako azken finean, Baina isiltasun horren zera nagusia esango nuke hori dela, Besteak itzali egin ziola. Eta Ainara, zuk aurretz zenbat zenekien Lurdesi buruz? Zeo zer bai, gure buruntza aldekoa gea, ez? Xaberletek eta aipamen asko ite dute buruntza mendiari eta Hernani Arrani eta baiek urnitarrak, urnitan bizitu zian urte askotan, eta etxean gure amak esaten du, bi long play dauzkau, eta tarteka, Lourdes entzuten zen gure etxean. Baina batik bat, nik lenguan elkarrizketan ematian eta hola esaten nun, nik asko jasotzen dut jendian gandik, ezautuzun, garai hori bizituzun jendian gatikan, ez? Zuk Lourdes Iriondo aipatzen jozu garai hortako jendiai eta begiak bustit ezaizka. Eta nik ez dut azalpen gehiago behar ulertze dut, begirada bien bitartez ulertze dut garaia, ze zensura pasatzen zituzten, emakume bat, enbeste gizon artean, begitarra hartuta, orduan, jendiak begiradan bitartez esatitze izan duzan Lourdes, ni jaio nintzen 80 batean, ez? 78an utzi zion kantatziai, eta... Zuretzat nor zen orduan Lourdes Iriondo ekitaldi honen aurretik eta orain nor da? Ze galdera zaila, baina. Zaila da. Oso zaila, ez alda zaila. Bueno, egia esango dizut, behar bada, hola, ganbaran, amak esaten bezala, guk ez dakau ganbaraik, ez? Baina, bi long play horietatikan, ezurrara gitu zaiten musikari bat, emakumea edo gizona izan, kasu honetan emakumea eta garrantzi berezia du, ez? Askotan juten naiz horra, ez? Nola muitzezan 60. hamarkadan, hainbeste gizonen artean, gero kontu asko jakin ditut, ez? Bere road managerraren bitartez, Nekane Oiarbideren bitartez, eta bar, nola moldatze otezan, ez? Eta bai, diotenez, Amaia Zubiriakin asko itzen nuen lengua, berari buruz, telefonoz baita ere, eta bai, karakterra bazun, eta gaina, berai buruz ez dakigun, gauza asko da ez dakigunik, ez? Ez dakiguna da, beak zaukala musikan formakuntza, beak babestezula Xabier hasieran, beak bultzazula Xabier kantatzera, idaztera, olerkigintzara. Orduan atzeko lan handia egin zion Xabierri, eta gero, momentu batean, atxeden hartu nahi izan duzun, bere osasun komeriak ere bazituen, eta... Ainara, ekitaldian abestu ere egin zenuen, eta ikusi egingo dugu, hementxe Ainara Ortega, Lourdes Iriondo abesten. Errota zar maitea, uraren ertzean da, basati beltzean, negar egiten dezu, aleatxetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean, negar egiten dezu, aleatxetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Jason, eta noren gogoan ez dago abesti hau, ez da? Bai. Nik jaten naiz pixkan eren erabezarora. Nik ikasi naban gitarra jotzen, musika ikasketarik gabe, taldetxo bat elkartzen ginen, irakasle batekin, eta abesti hauek ikasten genitxun. Pantxo Atapeio, Lourdes Iriondo, Xabier Lete, Mikel Aboa, orduan ez dakit nire bezaroarekin, nire aurtzaro emozional horrekin oso lotuta dago, ez da? Euskararen transmisioarekin, guk ere etxean genukan tokata zar bat, eta gure biniloak eta zian, berak grabatutako Mateo Txistu eta haiek, ez orduan ipuinak eta baita ere, belarritik entzuten genitxun. Eta orduan musikaren bitartez eta hotsaren bitartez transmisio hori, ez da? Emozio horiek hizkuntzarekiko, adarriarekiko, eta barrez, eta fikzioarekiko. Orduan, niko entzuten naban Ainara kantatzen, eta, hori ez, azalean begiak guzti igualez, baina azalean igartzen dituzunean klima horiek, hori, etortzen zait, bai, oso derra. Ainara, eta Lourdesen abestiek eta Lourdesen hitzek, melodiek gaur egungo belaunaldiekin transmititzeko aukerarik badute? Nola ez, baina
Euskal sakonean pentsatu ezkeo, karo, garaia oso marko politikoa eta soziala oso zehatza eta oso konkretua da. Nik ez dut ezautu garai hori, eta naiz igual gai izango ez, baino esango nuke, izan ala ez izan, Belen, zure galderari erantzuteko, beharrezkoa da ezautzia, beharrezkoa da entzutea. Eta isildu egi ondu da, hoi oso argi dakat, hoi nire aldarrikapena da. Beharrezkoa dela entzutea beti esate da, gure sustraian ondi gato zen, Lurdesen hitzak gaude beteta, ulertzezu primeran nun zeuden, eta zertan naizian. Baduzu abesti kutxunik? Bai, hauxe beha, ez dinun bokatu, unkituten naiz. Bai? Bai, asko. Ainara, orain bak izuzein beharko duzun, ezta? Zer? Bueno, disko bat edo atera, Lurdesen abestiekin. Ze buelta bat eman diozute, Bai, deixentekoa eman diogu, bai. Beri hortan mantendu ditugu, doinuak eta hitzak eta horrez ez zerriku hitzeik, nola, baina, moldaketa aldetik nahiko pozik gelditu gara, eta, zatik ez nahi alen. Eman aldi batzu behintzat, ala? Ondo leoke. Bai? Ondo leoke. Ikusiko dugu? Baliteke? Bai, ilusioa badaukau. Oso ongi. Bueno, bai ezkotzat hartuko dugu, baliteke hori, ezta? Bai, ados. Oso ongi, bai, Ainara Ortega. Eskerrik asko benetan, Zuei, gurekin eskerrik asko. izatearren, eta gaurko egunean Lurdes oroitzen laguntzea. Eskerrik asko. Mila esker. Beste bat arte.